Grabatzen ari garen unean gaueko 11:37 igaro diren honetan, Joanes Bakaikoak bigarren aldiz irabazi zuen atzo buruz-buruko B-serie txapelketako txapela. Asier Agirreren kontra jokatu zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan finala eta 22-15 gailendu zitzaion Arrotxapeako aurrelariari. Agirre zen favorito eta beraz Bakaikoak pronostikoak hautsi zituen. Gogoratuko dugu batetik finalerdietan Agirrek erraz irabazi ziola Aldaberi eta Bakaikoak erraz irabazi ziola Zubizarretari. Final irekia espero genuen eta halaxe izan zen. Azken unera arte bi pilotariek izan baitzituzten euren uneak, gainera denetik izan zuen partida izan zen. Emozioa une askotan, polemika ere bai, gauza asko ditugu iruzkintzeko eta beraz besterik gabe hasi egingo gara. Esan behar da partida hasieran Joanes Bakaikoa jaun eta jabe izan zela, batez ere sakearen bitartez asmatu zuen. Lehendabiziko tantoak oso gogorrak izan ziren, baina azken denbora honetan esan daiteke Asier Agirre auspoz eta nahiko kamuntz dabilela eta fisikoki eta tantoak gogortzen direnean kosta egiten zaiola. Gertatu zitzaion aurrekanporaketan, lehen mailako aurrekanporaketa horretan Beñat Senarren aurka, denbora luzez irabazten joan zen, baina partidaren azken zati horretan fisikoki ikeragarri sufritu zuen Arrotxapeako aurrelariak, eta Ireiz Zubizarretaren aurka ere gertatu zitzaion, eta atzo Joanes Bakaikoaren aurka ere gertatu zitzaion, ezta? Eta Bakaikoa berriz guztiz kontrakoa. Gogortasun horren barruan eroso aritu zen Joanes eta benetan partida ikeragarria atera zuen aurrera. Batez ere defentsan aritu behar izan zuenean, ez? Agirre badakigu pilotari luzeagoa dela, baina atzo bereziki azken boladekin alderatuta eta Joanes Bakaikoa bereziki bizi ikusi nuen. Eta hor ere egon zen noski partidaren gakoa. Horren ondorioz, 12:05 iritsi zen lehen etenaldi horretara Bakaikoa aurretik. Agirre asko sufritzen ikusten nuen, izan ere pilota luzatzen ari zen, baina Bakaikoak erantzun tanto apur bat gogortzen zenean beti Bakaikoaren aldera erortzen zen, eta horrez gain sakez ikeragarri asmatu zuen. Joanesek behar bada batzuk eramatekoak ziren, beste batzuk ez, baina hor benetan Joanesek lehen zati bikaina egin zuen, eta Agirreri berriz buelta ematea tokatzen zitzaion. 16-8 ere jarri zen aurretik Bakaikoa, hor naiz eta buruz-buruko atakadaka joan partida nola joan zen ikusita, eta Agirrek etenaldia eskatu eta hurrengo tanto askotan Bakaikoak egiten zuela eta ikusita partida utzita zegoela ematen zuen, baina 14 eta 16 ere hurbildu zen, hau da, 6 eta utzeko partziala egitea lortu zuen. Hor beste pauso bat eman zuen Agirrek, eta pilotan zure armekin jokatu behar duzu beti. Zure armekin, bai edo bai. Bestea fisikoki gehiago bada, zure alternatiba zein da? Tantoa alik eta azkarren amaitzen saiatu eta geixiago arriskatu. Eta halaxe egin zuen Asier Agirrek. Geixiago arriskatu zuen, batez ere sakearen ondorengo pilotaka da horretan behar bada errematera ez, baina zentzuzko jokaldi bat botatzen zuen, badakigu espezialista dela efektuarekin ormabikoak egiterakoan eta abar, eta hor baliatu zuen apur bat. Eta hor asmatu zuen, gero gainera, bigarren zati horretan, Bakaikoaren txakalaldi horretan esango dugu, kakotxartean jarri dut, etzelako erabateko txakalaldia izan, baizik eta hor Agirrek bere unea eduki zuen, eta pilota luzatu eta Bakaikoa ia une oro 5-6 atzetikan eduki zuen, eta hala ere oso pilota zaiak eraman zituen eta Agirreri ikeragarri kosta zitzaion tantoak amaitzea, baina gero 18 eta 14 ere aurreratu zen, eta azkenerako 22 eta 15 bazirudien hor Agirrek harrapatuko zuela, eta hor pare bai jokaldi polemiko izan ziren, eta horiek iruzkinu nahiko nituzke. Esango nuke araua hori da, pilotaria geldi geratzen bada, ez? Zu geldi geratzen bazara, eta bestea hemendikan baldin badator, baina zu geldik baldin bazaude, tantoa zeuretzako dela, horixe gertatu zen, Bakaikoa txokoan utzi zuen pilotakada batean Agirre joan zen, baina Bakaikoa erdia, baina geldik zegoenez, ez zuten buelta ematerik, baina niri iruditzen zaitor,
saiesteko modua baldin badauka edo, batetik noski kirol legez jokatzearren, baina badakigu askotan kantxan eta tentsioa denean, eta hori pilotariari ezin zaio inondik inora leporatu, dagoen tentsioarekin, eta une horietan gainera oso zaila da hori ekiditea, baina bestalde, hor, nik uste araua aldatu egin behar dela, hau da, epaileek noski euren irizpideak badituzte, eta euren irizpideak erabat errespetagarriak eta onartu beharrekoak dira, inolako zalantzari gabe, baina iruditzen zaitor interpretazioarerako beta ematen duen zerbait badela, eta ñabardura honetan hori azpimarratu nahiko nuke interpretazioa, ez? Azken finean, badaude jokaldi batzuk hor une batean edo bestean, oraingoa bezala, orain aipatu dugun hori bezala, Agirrek Bakaikoak txokoan utzi eta Agirre bila joan zenean, hor erdian geratu zen Bakaikoa eta tupuste egin zuen berekin, baina Bakaikoak hor eskuinera joateko beta bat zuen eta hala ere kantxa ongi defenditu. Ez zuen egin, epaileak irizpide zuzenarekin eta erabaki zuzena hartuta tantoa eman zuen, baina iruditzen zait hori bai pilota profesionalean eta bai oro har pilotan itzuli bat baino gehiago emateko gaia dela eta behar bada sakonago aztertzeko ere bai, ez? Naiz eta badakigun askotan interpretazio kontuak izaten direla, esan dugun bezala, askotan ekidin daitezkelako, eta behar bada uste duguna baino desabantaia gehiago ematen diolako kasu honetan Agirreri, kaltetuari, ala jaina. Kontua kontu, azkenerako partida 22 eta 15 amaitu zen, honen bestez Bakaikoak bigarren aldiz irabazi zuen buruz-buruko beserieko txapelketa, esan bezala, Gakoak fisikoan eta sakean egon ziren, nik uste, Bakaikoak sakean asmatu zuen eta fisikoki tanto horretan, batez ere hasierako tanto horietan Agirre baino auspo gehiago erakutsi zuen eta mentalki eutsi behar izan zionean ere partidari bikain eutsi zion eta merezimendu handiz irabazi zuen atzo Joanes Bakaikoak txapel hori beraz. Bakaikoak 22, Agirrek 15, Bakaikoa bigarren aldiz buruz-buruko B serieko txapeldun.